Pipiripipi, hau esekonea, goiara bere lekura, aber osagaiak hemen dazkaten, vale, oso ondo. Hemen txenibiltzen naiz alde batetik beste dana txukuntzen ez dakiz zenbat kilometro dituten. 5, 6, 7, 8, baina desente, eta beti bueltaka leku berdinean. Adi, gure gaurko gonbidatuak 168 kilometro egiten ditu, bai, ondo entzun dezue. Eta gainea, korrika eta mendilan. Adi, 100 saioa da gauta. Bueno, lagunak, hemen txenao, uxuekin, ongi etorri, zer moduz? Bai, mi esker oso ongi. Ze, nola ematea 100.000 korrik egin da geho? Oi, abujetak ez, lau eguneako gutxinez, ez da? Bueno, aurten nahiko ongi obili nintzen. Nik uste korputzetako minez neukanik, azkenean, eramangarria izan zen. Eramangarria, zenbat ordu korrika? Bueno, korrika baino gehiago, ez da? 29 ordu pasan nituen. Bueno, utziko dugu, guantxe garatuko dugu dana, guantxe kontatu dugu nundik nua ibili dan, aldi berian ningo dugu entxalada bat latetako historiekin, patetxo bate bai, eta gero hartogozo piltxo bat ingo dugu, hau dana, platera eratzeko. Ados? Zukalden zemuz moldatzea? Bueno, moldatzen naiz pixka bat. Oso ondo moldatuko gara, nik horrikalari fina naiz da. Guantxe artea. Bueno, lagunak, eta uxue, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gehan, ados? Oso ondo. Bueno, esan deun bezala hemen ingo deu, latetako itxaskikin entxalada bat, eta baitare ospinetakoa jarriko eskio. Hau dana da, kontxerbak. Ingo deuna da, eskarola garbitu, plateran azpin jarri, eta hor jarriko ditugu, olarrua, hemen guain azpin zetitzen da. Berberetsuak, baitare muskuluak, oliba beltzak, oliba berdiak, luzoke rospinduak, hemen alkaparrak, eta hoi dana jartzen duenean, gainean egaluzia mentreska jarriko jo, eta hoi izangoa, platera. Earra, goxua. Mendiniteko earra, zui gabe eta zer gabe, lata zute eman, hoi bai, latak eo etxea eman gueltan, Hoxe. Bueno, hoi bat, gero ingo deu patetxo bat muskuluena. Muskuluen patia egiteko, ingo deu pote baten sartu, muskuluak, baita ere kontxerban diala kasu hontan eskabetxian, sartuko jau pikiluak, hemen dakau gazta krematua, hemen dakau karramarrua, bakizue hola txaka deitzean hori, ingo duena dana pote baten sartu, olio virgina bota, dana birrindu, gatza puntua jarri, patetxo bat ingo deu, eta pate hori erabiliko deu, guain izango izu, guain bukatuko deu. Gero hemen ingo deu pigels batzuk, dala ospinetako tipula bat, ingo deuna da, sartaian jarri, ospina, azukre, gatza eta ura, berta sartu, hoi juliana moztuta, irekin bat eman eta albo batea utzi. Eta horiek erabiliko ditugu gero, hor ingo deun opila, harto gozuana ingo deula. Lehorra da ondana. Alde baten utziko deu, lehendabiz ingo deuna da, arrotuko ditugu arrautzak azukriakin, lehorra da ondana sartuko jau, eta gero ingo deuna da, birringailuakin harto gozua birrindu ingo deunana, papila bezala ingo deu, eta olio eta hori nastuko jau, sartuko deu hemen ontzilan, eta laberatu ingo deu. Eta gero, bizkotxito honekin ingo deuna da. Moztuko ditugu, xerra batzuk, sartaian pasako ditugu, jarriko jau patia, gero jarriko jau berdela, eta bukatzeko inditugun pigeltzak. Ados? Goxua. Bueno, goxua, eta indarra mateko aproposa, proteina piloa da gau hemen maigainean. Bueno, lagunduko jazu bizkotxo iten? Venga, ba. Venga. 100.000 indageo korrika bizkotxo bat arrotzen errez ibiliko zea, ezta? Bueno, a ver, nusiko dugu. A ver, nola, ibiltzen da, nahi gehan. Erra, seguro. Nik esan dezu kaldian ondo moldatzen naizela, baina igual Gozo korrika gintzan hobeto. Igual. Bueno, zuk hemen bota bi arrautzak, azukre bota, irabiatu, eta arrotze zaigunean pixkat, gainuntzeko zagaiakin jarraituko dugu, bale? Bale. Eta esan bezala, nik jungo naiz, batek gero momentu bat ingo dugu, bai martxan jarri berritugula, tipula hau, ospin, azukre, eta gatzetan. Kasula txiki bat hartuko dugu, hemen jarriko ditugu, esan dizuten bezala, urtxantxo bat, bale? Ospina, bale?
azukre eta gatza. Azukre guztiakin? Bai, azukre guztia gota. Eta hemen lan egin behar dut, eta mingaina eman berdi baldi berian, bale? Bueno, Uxue, kontatu 1.000 iteko ze prestaketa bihardun. Hoi ez da urtebeteko prestaketa. Ez. Hoi inda egon behar du batek, ez da? Bai, egia da. Nei galdetzen diatenean beti esate dut, zema demora dara mazu prestatzen hau, pues bizitza osoan 10 urtekin hasi nintzen korrika, nik uste bizitza osoa dara madala. Bizitza osoa. Eta adibidez, bueno, bizitza guztia korrika inda gero, hori ja bai gorputza inda dakaula, baino bai berdala nik uste 29 ordu korrika iteko psikologikoki, fizikoki, mentalki ez dakit, gauza asko ondo ukibiardia, ez da? Bueno, ondo edo behintzat eraman. Pentsatu ondo gaudela, ez da? Bai, ezagutu nola dituzun, eta, bueno, hiekin azkenean zure kartako hiedia, eta ondo ezagutu, eta hiekin aurrera jun, ez? Azkenean, konpainia erra dara mazu, kasu honetan, eta 75 kilometro egin genitula esango nuke. 175, nik esan dira 178. Bai, nik uste pixka luzatu egin zitzaigula, eta, bueno, GPS-ek esaten zuten, bai, 175 iritsi ginela. A ber, nola entrenatzea hori? Zuk ezin dezu entrenamentu bat. Gaur entrenatuko, 29 orduko horrek, gaur eta bihar izan behar du. Egun baten ezin da, hori entrenatu, ez da? Hori da, azkenean, sukaldiakin zerbaita, zuk 40 ensalada ez dituzu egiten gaur prestatuko ezu bat, eta gero egunen baten baldin baituzu 40 pertsona etortzen diala zure zeara, sukaldera, ez dezu egunero 40 ensalada prestatzen. Egiten dezu praktika batekin, eta gero egunen baten iristen denean eguna, praktika horrekin eramaten zaitu. Bale, baina praktika hori ni pentsatzen dut izan beharkula, bai, 8, 10, 12 orduko hori da gutxienez, eta oso egiten dituzu beste lasterketa batzuk hori prestatzeko, ziklistaketa ibiltzen dian bezala, turreaz nire benuo, edo... Dudik ez, azkenean ni hasi nintzen aurten gutxi egin dituz, baina beti nire ideala da, igual 40ko bat, 80ko bat, eta azkenean, ez, 170koa bukatzeko. Aurten saltatu egin nuen 80ko hori, baina, esketzian demoraik eman. Baina ondo torri zaizu. Garaipena ekarri ezu, ezta? Garaipena ekarri nu, baina, igual ordu batzu gutxi gora gustora hartuko nituzke. Bai, Eta nola kudeatzen dezu, egun hori ondo eramateko, hainbeste ordu korrika ibiltzeko. Osea, nik 29 orduan, 2 kiloku luska, 4 janka, ez dakit lana, danetik egiten dut, eta dana korrika nola aldo hain hori? Ni uste ezingo zen. Nik dakat sentsazioa asko ibili egin itzala, joaten itzala oinez, eta batez ere bukaeran, amezketatik aurrera, korrika oso gutxi egin nuen, ez? Kostatzen zitzaidan ere aldapa bera korrika egitea, baina, hori da... Aldapa gora ja lasaiago, ez da? Bai, aldapa gora gehienak oinez. Azkenean zuk ere pentsatu inbar dezu igual aldapa gora bat egingo zenuke korrika, baina pentsatu inbar dezu ere... Gero jarraitu behar dezuela... 29 ordu horietan egon ningo zehalan, ez, eta orduan, pixkanat egiten dezu ekonomia. Ikusin beharko nun zure oinez nola dan. Bueno, oinez azkar. Oinez azkar. Batzuk horreka baina azkarro jungo zea, seguru zu oinez. Oinez azkar, bai, oinez azkar. Makillekin, erritmo hartu, eta kompainia baldin makazu, hobe. Makillekin zoaz? Esan dezu makillekin? Bai, horrelako proba batekin. Vale. Batian, bai. Baina, Nordin Walk hori esatean bezala, holakon bat, edo... Antzeko zerbait, bai. Vale. Musikari gabe. Musikari gabe. Vale. Eta adibidez, gure asko gustatzen zaigula, elikadura aldetikan, nola kudeatu berezu, nola iritsi behartzea egun horta? Zeratik iritsi behartzea 100%. Eta elikadura zeregin asko dagoa gure... Bai, nik bakito zerbaitetan hobekuntza hori indikan badago, eta igual elikadura izango litzateke hobekuntza horietako bat. Bai, Nik gutxi gora bera denetari jaten dut, badakit azkenengo astean igual gauza batzuk utzi egiten ditutela, fibra duten gauza asko, eta alde batera uzten ditut. Behintzat intestinoak eta olako gauzak eramateko pixka garbiago, ez? Txukun. Vale, eta segatik esatezu adibes fibrak eta guztituzuak, zenek kudeatzezu? Pentsatzen dut profesional batek kudeatzen dizula guztia, o zure kontu iten dezu, o nola? Bai, nahiko nire kontu ibili naiz, aurten laguntza izan dut, baina dakat sentsazio batzutan ez degula asmatzen, ez? Igual aurretikan bai, indartxu iritzen izan, baina karrerantzear baitaren ere une txarrak izan dituen, eta nahiz eta saiatu gauza batzuk probatzen eta berriak sartzen eta hola, iritsi izan momentu batia ez nula zer jaten, eta, klaro, ez bali maizu jaten, eta txikoa pilu egite zaizu, eta ezin elikatu. Eta ezin elikatu. Vale, eta ez esatezu, bai... Ze puntura arte
Hau, Venga, bueno, zuk eman eurra pixkat, arrotu aldan Arrotu moan. egin bartzan gehiago, baina... Ba, ez da gehiagi arrotu behar, lasai, Egin behar desuna da, guain, behitu, emango izu potontzi hau, eta ingo zuna da hemen hartua ondo berrindu, bale? Oso ondo. Bale, ondo berrindu hartua, papilla bat bezala utzi arte, eta gero danan astuko dugu. Esan dezu, fibrak utzi dituzula adibidez, azkenengo hastian, ezta? Baina adibidez beti esate buena pasta asko hartu behar dala, o ez dakit aragila hartzen dezun, proteina pila bat eukitzeko, edo nola kudeatzen dezu hori? Ba, nik uste pixka bat denetarik janin behar dala, ez? Azkenean nutriente desberdinak behar dituzu, eta nolabait edo bestetik, naiz eta vegetarianoa izan, veganoa izan, nunbaitetik proteinak behar dituzu karbohidratoak, behar dituzu koipeak, orduan nolabait denetarik sartu egin behar da. Eta hori nola dakizu? Analiziak eta nahi dituzu, eta ikusteko nola dakasun gorputza, zer behar duen jakiteko, edo hori urtean aurrea di joan bezala ja badakizu gorputzak zer behar duen? Bueno, nik uste gorputz guztiek behar dutela denetik sartzea momentu oro, ez? Egia da igual garei batzutan entrenamenduaren arabera gauza bat, edo nutriente batzuk behar dituzula beste batzuk baino gehiago, baina orokorrean denetik behar da. Vale, bai, teoria pixka da no dakiu, no? Danetik behar dala, pero egin beste historia bada, ez? Neri kontatzen. Zertan pekatzen dezu, zer da zue pekatua, zertan hankasartzen dezu? Ba, ni gehien bat pekatzen dut jende asko bezala karbohidratotan, berez beti helen jan bertzala pasta pila bat, edo arroza, ezakizer, gero demonio bat edo etorri zan karbohidratoekin batera, eta bueno, ba, nik ere uste igual gehien bat pekatzen dutela hortikan, ez? Azkenean glukogenoko deposituak ustu egiten dira pixkanaka, orain ere oso modan dago ayunoren kontua, eta hori guztia, edo juten gara entrenatzea 5 orduz eta ez dugu janari nahiko eramaten, eta hortikan, nik uste hori ere nere pekatu. Edo igual gehiagi jatia nahi, bai. Gehiagi? Bai, zu earki zaude, gutxi gaten mazu ez horretan gatuko zea. Bueno, eta zezan behar nizun, gero, esan dezun lasterketan ziar iten dezuen elikadura koapilatu intzitzaizula eta hori, nola egun hortan, hasi baino lehenua, ze gozaltzen dezu, nola teatzea egun hortan? Bueno, gozaria arratsaldeko 6 da berez irtera, baina horten eguraldia dela eta atzeratu egin zan 2 orduz. Bai. Orduan, meriendatu inun. Eta gozaria egin nuen normal, bazkaldu egin nuen arroza eta proteinaren bat garbila, ezakit hori asko izan zen, edo arrautzen bat. Eta gero abena oloa ere zerbaitekin hartu nu fruta zerbaitekin. Bai, ez nion ospina bota, baina, olako zerbait egosia. Claro, 8 ateratzen ginen, afaltzeko igual goizegi. Eta siesta ingabe egun hortan, siesta ingo zenun? Eta siesta egin nun, saiatu egin itzan. Bai, norbaite jotzian etxeko timbria, baina bai, saiatu nintzen siesta botatzen. Batzuan inaiz parranda ateatzen zezatik, gaur este siesta inen naiz jungo parranda. Eta gala, juntzaite korrikaitea, 29. Bai, bi parranda kasi jarraian. Ai ama, jarraian. Ai ama. Eta trampak erabili gabe baina. Eta geho, lasterketan ziar, azten ziak korrika, arratzaldeko 8 ateatzen gea. Noiz da tripa azte zaizuna berriro jana eskatzen? Noiz da hurrengo ingesta iten dezuna oso zea hori eman? Ja, bukatuta ez? Edo korrika azte? Bai, korrika azte zea, afal ordua da, 8 asteatzea, zenbat, noiz azte zea berriro jaten? Goizeko 6 arte ez dezu jaten 8 ordu? Ez, ja, orduan elikatzen kunbertzea. Bai, bigarren orduan ja azten zara, bigarren orduako ja zerbait eduztet janda nuela, eta... Zer, adibidez? Zakit, momentu horretan ze januen. Eta gero hasi nintzen edarian eramaten nuen janaria sartzen ez. Edari ja, isotonikon bat edo hola? Bai, baina ja karbohidratokin eta, prestatutako edari kimiko. Claro, zeratik, igual hor koska itia eta jaten notia igual zailo da eratia baino, igual, ez da? Bai, orain gaur egun korrikalari gehienak edo igual kirolari gehienak hortikan aprobetxatzen dugu elikatzeko likido formatuan. Claro, gaur egun gauza inbeste sartze aldana likido horrei eta gero ja elikatzea izu, ez da? Bai. Eta adibidez, hori jaten dezu... A ber, igual pixka bat horrein dikan. Bai, pixka gehiago, honea botako deu. Guain, aurrena bota irin guztik, bale? Vale. Irin guztik bota, eta gero olioa eta hartuan papilla. A ber, zerena, nik irin hauek zerena dia? Bale, hori da, gari irina.
Hau da, artoirin refinatua, fina. Eta hau da, almendrena, hoi da. Almendrana erreixa da Ikustia. Bai. Artoirinare bai, fina da, eta hola pixka beste testura bat bezala Bai, ematen zu baita ere, orain oso modan dago juka ezagutzen zu. Bai, jukan irinare oso antzekoa da, bai. Botako izut bilauek ere bai, oso ondo, hau ere bai. Venga, nik botako izkizu bilak dena barroa. Hau da, legamia pixkat, bale? Eta hori da nanaztuta kasunean esan duguna, botako dugu papilla hori, olioa, jarriko dugu hemen, eta labian sartuko dugu. Eta egunian ziar, fruta, ez dakit, platano pixka, txokolate pixka, glukosa, golako gauzak, bai? Platano janun eta esan, lehenengo zatia eta ja berriro ez jango. Bai, Pusketa basartu eta vuelta, eta venga. Bai, eta, bueno, gero hasi nintzen igual piku batzuk jaten, eta saiatu nintzen ere oliba batzuk jaten, begiten kurtiduak eta ospinduak dianak, azkenean lortzen dute, bueno, gorputzaren erantzuna desberdin ezaten da, eta orduan kalambretako eta oso ona omen da. Bai, zebakizu batzutan ospindua jaten dituganean, aurren, hori bideratzi gu neurologikoki beste zerbaitetara, nik ez ditut orain azalduko nola, telebistan aurrian. Hanka esaltzeko, ez. Bai, hori profesionalak azkenean hori dan erakusten dizu, eta zuk probatzen jutezea, eta ikusten dezu efektu egiten duela gauza horiek. O igual batzui bai bestiai ez, batzui gehiago bestiai gutxio. Bai, horregatik esatizute, aur guztiek hartzen dituztenean ospinak, ospina edo limoi bat edo, batzuk erreakzioa dute eta beste batzuk erreakzio gutxiago ez. Ba, honekin gertatzen da antzera. Orduan gure gorputzak erantzuten du gure ohitura hoien arabera. Batzuk gehiago eta bestiai gutxio, ez da? Bueno, dana bezala bizitzen. Dena bezala. Ondo. Azkenean laguniko jasu, Bueno, eta hor, komentatu dugu ze jaten dan, baina hor, txixa huria, kaga huria, lo huria, gauza hori danak egin tejun biharko dira, ez da? Edo gauza gehiago. Edo gauza gehiago. Vomito larrilla, gerbente, Bueno. Nola kudeatzen dira hori danak? Ba, natural. Pardela ez da ematen, ez da garrita. Bueno, emakumeak ere izanik batzutan baditu golako... Bai, hilekuak eta bestiak eta ez da? Bai, pues bilatzen duzu zure bakoitzaren estrategia eta edo zein iskina bezala. Ainda aurrea. Ainda aurrea. Bakizu zure aztarnak ez dituzula utzi behar. Bai. Orduan, papera erabili ezkeo nun baiten gorde, eta... Eta baita jantuan utzi, eta... Hoixe. Haune premioa daka. Bisatu behar da. Bueno. Obakie. Nik zabor batzu bereziak erabili behar izan ditun. Horrein gaina dena zan edo plastikoa edo organikoa, eta esatu eta refusia nun. Refusia nun. Eta, bai, nahiko komerik izan ditun egun hortan. Bueno, hemen, eskarola, garbilak hau, gaurko platera iteko nahikoa. Inbiar deuna da gero patia, oire martxan jarri dau, haingo deuna da hemen ontziratu. Eta labea, beste gabe. Ikusi zuze bizkotxo simplien deun, Eta ikusiko zuze gozua teakoan. Nola ja hartua ja gozua dan, azukreare bota jau, fundamentuakin. Eta gauz bizkotxo hau da, berezi eta goxo-goxua. Bueno, ingotena da hemen pixkak hobeto miaskatu, horrela xe. Eta ingo deuna da, hau laberatuko deu, eta aldi berian erreportai bat ikustea jungo beha. Ados? Vale, perfecto. Hau laxe, hau harriko egiteko, vale? Eta bitartean jungo gea, esan dizuten bezala erreportaia ikustea, eta zehazki jungo gea amaiana. Eta ikusiko zue, emango izkio aholku beharrak, kasuntan 3 plater, iteko erresak eta oso aproposak. Guazen ikustea. Kaixo, Amaia Diaz de Monasterio goren osinaga naiz, dietista nutrizionista oinatiarra, eta badakizue lekalia jarbitula astian 3 egunetan. Horretarako, gaur 3 plater praktiko ekarritu programara. Esan dotzuet, astian 3 egunetan lekalia jatia komeni dala. Baina zelain plater bat, lekaliana, plater osasuntxu bat. Gaur horrekin gatoz, gauza praktiko bat, eskematxo bada. Baina hau kontutan eukita, asteko menua antolakuntzaruateko oso samurrin gozue. Plateran erdixe izan bidia protagonistak barazkiak. Zer daku baratzian oin? Ze plater daku, ze kolore daku? Barazkiak izan bidia plateran erdixa, bale? Plateran beste laurdena izango da hidrato karbono bat, ogipusketa bat, arroza, patatia, pasta purtxo bat, eta beste laurdena gaurko protagonistak. Zeintzuk? Lekaliak, idarrak diala, garbantzua diala, babak diala,
zuek aukeratu, baina animau lekale horrek sartzen gure platerera, bale? Horretarako 3 aukera dako zue, xamur-xamurrak, erresak, bazkaiteko ero afaiteko dianak, lanea iruateko be oso praktikoa dianak, tuperrian sartu eta listo. Lehenengo aukeria humusa da, garbantzua dia protagonistak, eta pate estiloko errestatxo bada, eta lehenengo platererako gazpatxo badala, salmorejo badala, entxaladatxo badala, porru patata diala, berdin da. Lehenengo plateran barazkiek fango dia. Bigarrenerako lekak patatiakin, azena isuekin, garbantzu batzu zartzen ju, egosika dauzen horrek. Soparako erabiltzen dunak negua normalian, horreitzek hotzian oso gozua dauz. Danak nahaztu eta dako zio plater kompleto bat eta platera ju osatu. Eta 3. Nere proposamena gaurkoa nere sukaldian, oinatin. Etorri gure maira. Hementakot gaurko proposamena, ensalada bat. Etxian jateko, ero lanea eruateko. Eta osagai printzipala, plateran erdixe izango dira barazkiak. Kasunetan, ensaladia letxugiena jarri du. Plateran laurdena akordeik ezarai, hidrato karbonuak, arroza. Proteina moduan, beste laurdena, izango dira lekaliak. Baina aukeratu zekei, atuna, sardinak, arrautzia, tortillan kasunetan, ero urdai azpikua. Eta gero apaingarri bat barazkiena. Hau, goxatuta pekintxo bat, lagunduta hogei pusketatxo batekin, integrala balima da, hobe. Eta gero, pinagria, olixua eta gatzaru bateko, potetxo bat aparte bestela estropea bengoixako ensaladia. Lehenengo gauza, aukeratuko ontzixa. Alba da betik, nahi guzti izatak asko kristala. Izaleke motza, ero luzetxua. Eta oinarrixan sartuko plateran oinarrixa, barazkiak. Kasunetan letxugia, o izaleke tomatia, bale? O beste barazkitxo batzuk. Kipuliakin, buru zuenakin. Sartuko zekei asenaria horraiatua, ospinju barik, gatz barik eta eze barik. Hau, oinarrixa. Kendu zapatu. Gero ekarten du arroza. Esan du plateran laurdena izango zela hidrato karbonua. Dakun lanaren arabera, biharra desberdina izaten da. Hidrato karbono geixo, ero gutxitxu hau. Niretzako, dakoten lan motarako, asko ez dut bihar izaten. Ja plateran erdixa eta laurden bat inju. Ostian, gaurko protagonista, hidarrak. Hidarrak eta arrozak oso ondo kombinaiken daue. Hau pena barik, duda barik, ero potiari buelta emun. Geiketan dozu, buruzun, dana. Eta hau sartu ondoren, proteinia badaku. Hor bakoitzak ikusiko da gura duen geixo proteina geixo sartzia. Neiku izango zen, sartuta, pipartxo batzuk gehitzu, adornaiteko, txampiñoi batzuk, pipartxo bat, eta niri guztak izatelako asko arrautzia. Arrautzia dako proteina bat onena, kompletuena. Plater praktiko bat, urrengo gunerako prest. Barazkiak oinarri, hidratuekin astu barik, lekaliak astian 3 egun, jateko modu errez baten, hidarra kasu honetan. Eta beste detailetxo bat, proteinak, arrautzak, arrautzia askotan astu ikisaku, ero proteina neku jatia, eta horrek nekia, produktibidadia, kreatibidadia galdu ikendu. Orduan hemen txerako zuen. Aurkezten dutzuet, plater bat, aproposa, bisarko. Eskerrik asko. Aupa, Maia, azteko eta behin, ze leku txukuna dakazuen, ze ona, eta ze 3 aukera errak eman ditun, Bai, onak. Tita batian iteko, eta gaina, 3 oso desberdinak eta danak baliagarriak. Eskerrik asko, besarkada bat, eta bakit ez dela horrenengo aldila, osea ez da azkena izango. Bueno, urren arte, eta lenguan eguztet esan izula, urrengoan honea tortzean da elkarrekin iten deun kosinan. Bueno, gurean jarraitu behar deu. Inberdeuna da, mitu, nire entxalada ontako, osagaia pixka txikitzen jungo naiz, eta zu patia iten jungo za, bale? Zu artista zea labanakin, eta... Bai, labanakin mingainak, nire esate igual mingaina bat moitzatela labanakin. Hori ere, bai. Ai, ama. Muskulluak. Bueno, hoi da, muskulluak, gazta krematua, pikillo piperrak, eta hemen txangurro.
Txangurrua ez, kagerrefua, txaka esango dugu, hola xe. Ingo deuna da, bertan sartu, birringailuak indena krematu eta patetxo bat prestatuko dugu. Gero esan dugun bezala, hemen dakau opila, beitu askarririk eta itxikoek, zuek ikusteko, Beitu askarririki, ja arrotzen dago, ikusi zuen baino hilo zaigun. Bale, itxingoet, zeatikan bestela, jetxi aldu. Ingo deuna da gero oi moztu, sartaian pasa, eta patia jarri, eta gainuntzeko osagaiak, bale? Gero probatu, no? Noski, probatu ez, jan, ingo deu, jan. Goiara pare bat emango izuna zu lagungarri bezala ukitzeko. Bai, lehen nolabait moldatu, naiz, etxian bezala. Bai, ez da, ala bihartu, etxian bezala gaudeta hemen. Oso ondo. Bueno, eta esan deu, 1.000, leheno esan deun bezala, beste lasterketa egite zu preparatzeko, baina ni pentsatzen dut, zure lehendabiziko lasterketa ez zala izango maratoi bat, edo 1.000ko karrera bat, ez da? Nola hasi zinen, a ver? Segun zer dan hasiera, ez? Hasiera noiz da. Mendiko lasterketetan... Oso gaztetxe izan dezu 10 urtekin lehen, ez da? Ez que 10 urtekin atletismoan hasi nintzen. Eta orduan, atletismoan hasita, bai, 10 urtekin hasi nintzen atletismoan. Eta atletismoan zeite zen duen, salto, korrika, danetikan. Ez hor, 800.000 egiten nun. Bai. Eta 3 kilometro ere luzia zan. Bai. Mundu guztiak gogora arazten ditez, eta baina bera berusue, baina nola da posible, ez? 3 kilometro luzia itez ditzaizun, da guain 1.000 egitea. Hoxe, hori da. Eta orduan, hori izan zen ere prozesua, ez? Hala, abenturako probak egin ditun, sartu nintzen orientazioko lasterketetan, eta abenturako probak, bakizu zer danak... Abenturako proba zehazki zertan datza. Aventura seguru da, hola. Aventura seguru. Hor orientazioa egiten da mapekin. Bai. Laukotea izaten da normalian nazioarte maila baldin bada. Vale. Hemengo probak izaten dira 3 pertsonatakoak edo. Eta nire lehenengo proba izan zen 20 ordutakoa. Eta orduan pasan nintzen 5 ordu korrika egitetikan, 20 ordu... Bai. Eta nola juntzan hori, nola juntzan? Zer gertatu zan? Ondo juntzan, hori izan zen Portugalen, eta egia esan da, hor engantzatu egin nintzen. Eta orduan atletismoa utzi. Irukua nola da? Iruk elkarrekin kunbertzeate? Bai, egin behar da... Biatloiak ezautu, bueno, biatloiak ez da, iruko taldeak. Duoak ezautu ditu, baina hori... 3 edo 4 taldetan, eta jun behar dezu... Bueno, da, txorraren bila bezala, baina etapa desberdinetan, batzutan bizikletan, beste batzutan piraguan, korrika, patinekin... Proposa, ze polita, egia esan, baina entretenigarria, nekagarria, baina entretenigarria, ez da? Bai, oso entretenigarria, eta egia esan da oso nekagarria ere, ez? Eta azkenean iritsi nintzen, 7 egunetako probak egitea, azkena izan zen, Kalifornian ustez egin nula azkena, Tasmanian egin genuen munduko txapelketa bat, eta, horrelako historietan sartuta, azkenean, Sí, bueno, bidaiatzera baitokatu zaizu historio honekin, ez da? Bai, urte batzutan bidearen bat egin genuen, ez? Costa Rica, bai, Tasmania izan zen urrutiena, Patagonian ere egon ginen. Jope. Orduan, pues nik uste horrela egin nuela mendiko lasterketetara salto. Eta, klaro, mendiko lasterketetara ez nintzen, hasi 10 kilometrotako lasterketekin. Ja zuzenean Zegama inun, Transvulkania inun. Zegama eskorri inda zaude orduan? Bai, Zer muskuntzan hori, izate oso... Zegama izkorria behatzi urte egin ditut. Jarraian? Aber aurten dortxala akaten 10 eiteko. Ona. Polita izango zen, ez? 50 urtekin 10 Zegama egitea. 50 urte dazkazu? Urrengo urtean? Orduan bai, zerbait berezi izango zen 10 Zegama egitea urrengo urtean. Ba, egia zan, oso polita izango zen, bai. Eta, hor, zenbagarren postu honikana tokatu zaizu, 1.000 bezala irabaziezu, edo... Ez. Zegama zer da, nivela gaundik illa, o zer gertatzea? Zergatik esatezu Zegama... Urtean uste 30 edo 30 piko garrena izan itzala, eta, bueno, pues... Aprobetxatu egin behar da guztia. Ezin hobe. Haure garbitzea botako deu, hau ere bai. Gutxi gora bera hori izan zen. Eta hortikan, ultretara junitzen, ja, 1.000etako ultretara. Eta bereziena, nik uste, azkenean urtetan egin detena izan da Mont Blanceko ultratraian ebili naiz askotan. Jope. Bai, 6tan atera nintzen, 5etan bukatu, eta hori izan da niretzat igual bereziena. Una, eta adiz, Mont Blanceko ultratraian, zenbat kilometro iten dira ultratrai horretan korrika? Zenbateko desnibela da? 1.000eko antzeko. Mont Blancari ematen zaio buelta.
Ni motorran gainean kostatu ingo zitzaiten. Bueno, hori probatzia da. Ingo nun, latago edanak eman da, iritsi honitzen, Ez dut uste, ez da baten amango Pixu gehiagi igual. Bai, gehiagi. Ai, ama. Baina, bueno. Eta orduan, zure ibilbidea izan da, beti karrera hundiak, ez da, karrera luziak, erresistentziko... Azkenean ja berandu hasi nintzen, eta bueno, berandu edo ja nahiko eskarmentua izan ikan hasi nintzen, eta orduan bai, hasi nintzen ultrako distantziekin. Bikain, badakit arte horretan, ebai, lesioak eta badadura gora berak, ebai, ez da? Bueno, beti izaten dira, eta niri ere tokatu zitzaidan, eskiatzen belauna puskatu nun. Eskiatzen. Bai, bueno. Eta belauna zer persein zizuen, egin operatu? Operatu nintzen, eta orduan egon nintzen, bai, urte bat ez zer egin gabe. 2017an ligamentoa puskatu nitu, ligamentoa eta meniskoa. Eta orduan 2017an ez nun korrikarik egin, rekuperatzen ibili nintzen. Igual rekuperazio horrek gorputza rekuperatzen zuzten, belauna izina rekuperatzen ebai gorputza rekuperatzen zaizu? Begira, badago kontu bat, gure entrenatzaia eta biokola betitze egiten duguna, nire lehenengo hitzak esan zin, urren urteko planifikaziorik ez dugu egin behar, ez? Azkenean, nik uste momentu horretan pake hartu nuela, egia da gogorra izan zela, baina, bueno... Bai, mentalki ere bai lasaitu zegoela. Bai, lasaitu nintzen, ni Nafarroan bizi nintzen, eta justo urte horretan Donostira itzuli nintzen, eta, bueno, nik uste izan zela, beste norabide bat hartzeko momentua. Eta, bueno, lesioa etorri izan dena, denat, debakizu, gauzak ateratzen diran, etortzen dira gauza asko batera, eta, bueno, asko ikasi nuen hortikan. Eta, ogibide bada, hobi da, alda bizi honetatik, edo... Bueno, ez dakit batzuk biziko dian, baten bat biziko da, baina niretzat hobia da, ni irakaslea naiz. Irakasle zehar, nun, iten dezu irakasle... Altzako institutuan. Altzako, bale. Osa, Donostin bertan? Donostin bertan. Altzan. Altzarrian. Altzan, bale, bakatu, Amairua, altza... Grosekoa dira, eta... Ja, baina altzak badoka, bere zitasun hori, da, bai, altzakoak dira. Altzatarrak dira, aldoz. Bueno, eta hemen bideratu dugu gure errezeta, behitu hemen niko olibagre banandu ditut erditikan, patia indadakau, bizkotxo horretzaio zer gertatzen, da gaina aterako deuta ostungo bakizu telebizan magia gertatzeala, eta jungo gea Eider Unamunon gana. Ikusiko zue, hortz klinika bada baino, askoz gauza gehiago da, hortz klinika bada baino, eta holku bikainak ematen ditu. Guazen bere gana. Kaixo Joseba, Eider Unamuno naiz, dentista inkonformista eta gertu osasun zentruko zuzendarixa. Inkonformista segaitxik, hemen osasuna bat dala ulertzen daulako. Kirolari askok erabiltzen dituzue zuen errendimentua hobetzeko jateko desberdinak. Eta horietako bat, modan da ona da, remolatxa eta espinaken zukuak hartzia. Da beraz, badauka zentzua. Nitratuak daukez, bai remolatxak eta bai espinakak, eta nitrato horiek ahoko bakteria batzuk bihurtzen dabe oxido nitriko. Oxido nitriko honek laguntzen dozkuna da oxigenua gure giharretara eramaten. Eta orduan, gure giharrako hobeto oxigenatzen dira, gutxi haunekatzen dira, saio batetik bestera hobeto rekuperatzen dira. Oin, zer da garrantzitsua? Hauan dakauzen bakteria horiek derrigorreko egon behar dira nitrato oxido nitrikora pasatzeko. Eta egunero gure haua kolutorixuekin garbitzeko ohitura badakau, bakteria onuragarri hauek ez ditugu aukiko. Hau antibiotikoak hartzen dugunean moduan da, bakteria guztiak eramaten ditu aurretik, kolutori hauek ere bai. Beraz, kirolas isa bazara, zuku hauek hartzen baditzuzu, hortzak garbitzu bai, baina kolutoriorik ez erabili. Ai, ama Eider, zea holku honak ematik duzun. Eta egia esan dezun bezala, gorputza bat da goiti beraino, ez da? Seguro, gaina. Seguru. Eta gaina, zubozenekin beste datu hori, ahoko geho beste enjuago horiek erabiltzen badeu gauza honak eta txarra juten diala. Azkenian... Ez nekin ezer, nekin hola ez tala gomendagarria, baina, bueno, etxean ere ez dudan ez erabiltzen, ez nintzen arduratu zara. Tokatu zaizu zuri hartu izan dezu esan ditun juku horiek espinakazukuak eta erremolatxak eta beste horiek? Nekin erremolatxa eta espinakana zerbait berezia zala, ez? Eta azkenean nitratoak edo ni... Hortza garbituta o garbitu
gabe, jandituzu. Gabe? Gabe, ez? Orduan Ondo. ondo. Ados. Bueno, garbituta bai, baina beste enjuage horiek hobeto ez, eh? Hobeto ez. Ai, ama, ze gauza. Bueno, mila esker, eta hemen nongo gaiderrungo baten, zure beste aholku baten zai. Horrela jarraitu eta gugurian jarraituko dugu. Hemen gertatzen zaiguna da, luzoker hauek moztu behar ditut, eta gero inberde eta hau plateraratu. Eta zuk behar dezu, bizkotxo esan dugun bezala ja, magia egiten dugula telebistan, atera da, ostu da, eta ingo dugu moztu, eta sartaian vuelta emango jo, bale? Sartaia jarriko izun nik martxan, hemen, a ber, emango jo alde batetik honekin piztu, hau behan, bat, bi, eta hiru. Oain bai nauzi, oso ondo, hau martxan dakau, oin mozteko emango izu zerradun labana, bale? Moztuko ituzu esan duen bezala lontxatxo batzuk, eta gero ingo ditugu patiakin, jarriko dugu berdela gainean, eta baita egin ditugun tipula beresi hori, bale? Esan dakoa, nik hau mozten jungo naiz, eta gauza gaio kontatu behar dizkiazu. Egun horietan, gileno gehatu nahizola pixka txintxilikan, korrika jute esaten horietan, zer pentsatzen jute esatea? 29 orduan behar bat, zenba gauza pentsatzeko denbora moten zu? Asko, ez da? Gehiagi, hobe litzateke, mamu horiek edo sabotadorek etorreko ez balira, baina bai, denbora guztian zaude bueltaka. Sabotadoria deitzen diozu, mamuak, Nik bai, eta... Hankaz jartzen izue, ala? Neri jartzen haute. Bai, Egia da badirela korrikalari... Basuriak dia, Bai, neria bakarrik. Ez ditzu, konpartitzen gainea, Katxila, mar. Polita da beste norbaitekin, aurten 1000 gaua pasatu nun beste 3-4 korrikalarekin, eta elkarrekin juntzinaten korrika. Elkarrekin. Eta izan zen, gehien gozatu nuen momentua. Oso, kuadria polita ingenun, eta, gero, klaro, beraiei utzi ninduten, hasi ziren ere komerik, eta hasi ziren ere mamu horiek etortzen. Mamu horietaz esatezunean, zindia mamu horiek, kontatu aldia, Ez, hasten zara, gogoratzen naiz, aritzek esaten, behin esan dago, mediku batek, aritz esnalek, esan zian, amezketara iritsi zinean, baina ze beharra dakat nik hemen egoteko, ez? Eta demora guztian hasten zara, orain ezin, ezak, niri gauza negatiboak etorte zaizkit. Eta hasierako on horiek ez dituzu, ni gogoratzen, ber niri jobak dauden helmugara iristen naizenean, edo hau lortuta, igual beste lasterketa batea juteko aukera izango dut. Gauza hori denak ez ezkizu etortzen, ez da? Gauza txarrak. Eta hori da entrenatu inbiarko ere ez da? Bai, hori entrenatzen omen da, ez? Orain dela gutxi irakurri nun, niri gustatzen zaizkiten bi pertsonek aipatuta esaten zuten, ez? Beraiek kalkuluak egiten juten diala. Bai, baina, hortako ja... Matematika? Matematika, fisika, kimika, algoritmoak, eta nik esaten, baina hori nola egiten dezute. Ez dakit, 29 orduan lasai asko, Berzema pauso ematen ditudan ordu batian, eta joaten dira, holako gauzak, eta orduan, nik uste beraien mamuak horrela alderatzen dituzte. Baina, niri etzaizkit kontu horiek ateratzen. Orduan, hori, bitzen naiz borrokan. Aber norbait asaltzen den, eta orduan norbait ezagunen bat balima dago ibilbidean zehar, horrek laguntzen dizu ere... Gau horiek luziak inberdia, ez da? Bai, luzia egiten dira, luzek egiten dira. Nik gorrotatzen dudan ordua da 3-ak, 4-ak, goizeko 3-ak, 4-ak, hori da... Puntu honena da hori gaina, ez da? Egun sentia badatorrela, eta logurea ez ara lotara jun, ordu hori... Buelta, mamerio zu horri, ez da? Ezetasun berezi bat egoten da hor... Bai, gaueko kresal hori, ez da? Bai, beretzat hori da momenturiko kerrena. Jope, egia zan ez du erresa izan behar. Bueno, hau, buelta eta buelta ingo dugu, gehiagin hon gabe, Vale? Oso ondo, beste 3 minutu, o beste minutu bat, buelta, eta gero emango du, esan bintzuten bezala. Patetxua emateko, enbendakazu, goiara. Geo, hemen bizarrezka, nazu, egaluzia, o ni egaluzia, berdelantzako, zer? Hemen jarriko ditut? Ez, behitu, hemen da kategurtxo bat prestatuta, nik entxala da hemen txekungo naiz jartzen, eta zu egurtxo hontan jarriko dituzu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta ni esan duten bezala, hau ja listo askat, osagai guztik platera hartzen juteko. Bale, ni uste eta hauek listo askaula. Hori da, jarri horrela. Bale, bat, 2, 3, 4. Igual gaur platera hartzeko 4 nahikoa da askau, Haue bat padere ingo ditugu pixkat, ez? Bai, gorritu goitugu, eta gio
platera eratuko ditugu, eta ez bai, plateratzen hau edanak jango ditu, belaxe, kusiko zu. Ni beraieken apuntatu ingo nahi. Hombre, eta nire bai. Bueno, eta hau indageo, garaipena etorri zaizu, bueno, ni uste garaipen gehiago giko dituzula, inbeste korrika indageo, ez da? Baina zein da zure helburua, urrengo urtea beira, bueno, bat esan dezu, segan maskoriko 10. edizioa nahi dezula, bueno, zuretzako 10. 50 urtekin, eta horrez gain bakazu beste helburuen bat, beste erronkaen bat. Bueno, noiz behi gustatuko litzaidak Estatu Batuetan korrika egitea, dan antolatzen dan lasterketa bat, 160 kilometrotakoa, jarrok deitzen da, baina oso zaila izaten da dortxala tokatzea. Segama baino zailo? Asko zezaio. Asko zezaio? Bueno, asko zezaio, baita oso zaila. Eta orduan, bueno, nire egunen baten gustatuko litzaidake, hemen utziko ditu. Gustatuko litzaidake bertara jutia. Zure zu bidaia, tu, zure... Bai, argi dago. Zenba lekutan ibilizea, lau kontinentetan, 5 kontinentetan ibilizea? Lehengunean, anaiak esan zian, justo orain dela 8 urte Japonen itzala. Bai. Eta... gaur 8 urte Japonen egon zinan korrika egiten. Ez dakit segunetan korritu egin nuen, baina, bueno, 3 aste pasatu nituen Japonen, beraz bai urrian han nintzen. Eta... esan dezakit segunetan korritu egingo nuen. Dakit, UTM betikan, Montblanceko utara 4 aste pasatu ziala, eta hango Fuji mendiari buelta emanen genion. Oida erronka, ez da? Polita baino gorra izan behar gorrek, ez da? Horazkenean paisaiataz da goxatzen zuaz, edo nola kudeatzen dezu hori? Bueno, bai, saiatzen zara pixka bat ola gozatzen, baina edo begiratzen dezu, egia da gero zati handi bat gauez egiten dezula. Ja. Bueno, Joseba, nik hemen ari naizola, baina ez diazu, zaki gustatzen zaizun, ja, igual berandu, ja, Ez da zerretatzen. Jarri hola eta bildurri gabe, jarri. Osa, bildurri gabe, gehiago jarri inbarde. Zu imaginatu, 1.000 inberdeula. Vale, jarri hor fundamentuakin. Fundamentuakin. Vale, oso ondo. Orduan, erronka hori, Estatu Batutako hori, ez da? Estatu Batutakoa. Jope. A ber, ateako zaizu, seguru bai ez. Ez dakit, ba. Vale, guain berdela jarri, ni hemen nahi naiz ja olarrua jartzen. Hau, nik aukera ditut gaur osagai hauek, baina nahi zuenakin, Gehien gustatzen zaizuen enkurtiduak, gehien gustatzen zaizuen ospinduak, baitare ez bat zaizuen muskuluak edo beste dozen gauza alde zuen jarri. Eta freskoa jartzen bazue, hobeto, ezin hobe. Berdela hori, hola oso ondo. Ezin hobe. Emateu Donostiko parte zarreko pintxo bat, eharra intezu gaurkoan. Txukuna eta eharra. Bale, hauri listo, bitu, nola aurko eskarolak ez dakan bitu zingoeten, Piskat ospina botako jot, hau dela eskabetxia, trrrrak, bale? Eta gehatzen zaigun bakarra da, egaluzia jartzia. Ondo, bueno, eta karrera horiek bukatu, eta ordune bai janka errak emango dituzu, ez da, hori bukatutakoan gero energia berreskuratzeko berriro, ez da? Bai, gero aste bat pasatzen zu goze eta logure bakarrik dakazula. Bai, Goze zarela eta logure. Baina, bueno, bai, jarra izaten da. Hor da gezu, beste sardezkatxo bat emango izut, eta tipulak inbukatu behar dezu ja, gure pintxitu da. Tipulak mezak gau gugin ditugunak, jarri bakoitzean hola lau gozola gainetikan, eta listo dakau. Bale, eta bale hau, oso ondo. Ingo deuna da hemen berde pizka jarri, esan? Kolorea ere ematen dio. Bai, txukuna, eta erakargarria, bai, ala da. Ingo deuna da hemen perexila hartu, puixketa bat jarri, bale, hau txiki xamarra, perexila bildurri gabe, Joseba. Venga, hemen jarri hau xe, bale, jepala. Eta horrei behitu, oso ondo dao, baina nik berde pixkate jarriko nion. Ingo deuna da hemen hola, txikitu. Zan dute platerretan kolorea, Ba, izazkenean koloriak, erresago janarazte izu, eta aki hori elikadura gehiago dago, kolore gehiago balin bada. Hala da, hau ingo deuna da moztu horrela xe, eta barron jarri. Bueno, gaurko saioa bukatu zaigu, guain gaur egun etorriko da, hau jaten geldituko gea, eta ea ikuste zaitugun segaman, edo
datorkizun lekuan. Goxatu, Vale, mila esker. eta gu hemen egongo gea, sukaldatzen, Bai, da bakizu. mila esker gonbiteagatik. Paisea, plazera handi bat. Bueno, lagunak, bihar arte, hemen izango gea berriro, eta guain bagoa, zaujan da, zautzen jokorrik hau, no jongo gea. Bai, jongo gakorrik aitia? Lasai asko. Nik igual nahiago jan eta Bai. jazta, Vale, gaur utzingo dugu, biharko ingo lagako dugu. Agur lagunak.